Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan berreketa baten berreketa zelan egiten den ikusiko dugu. Berreketa baten berreketa halako itxura duen adierazpena da. Ikusten duzuenez, parentesi tartean daukagu berreketa bat eta berreketa hori hirura jasota, bai? Zelan idatzi dezakegu hau? Bueno, lau berbost, bider, lau berbost, bider, lau berbost, ezta? Eta lau berbost bakoitza zabaldu dezakegu edo deskonposatu dezakegu halako adierazpen batean. Lau bider, lau bider, lau bider, lau bider, lau, beste bost lau hemen, eta azkenik bat bi hiru lau bost, bat bi hiru lau bost, bat bi hiru lau bost. Bai? Berreketa baten definizioa buruan izan da, zelan idatzi dezakegu hau? Errepikatzen den biderkagaia. Alde batetik eta bestetik, bost, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 aldiz errepikatzen da, beraz, berretzailea 15, bai? Hau egin beharrean formularen bat daukagu azkarrago egiteko eragiketa hau, bai, eta zein da formula hori? Berrekizuna idazten dugu, eta berrekizun berri honen berretzailea zein da? Bi berretzaileen arteko biderketa. Ikusten duzuenez, lau berbost eta guzti hau ber hiru, ze izango litzateke? Lau eta berretzaile gisa bost bider hiru, 15. Lau ber 15, ezta? Egin dezagun beste adibide bat hau hobeto ikusteko. 6 kubo eta guzti hau ber lau. Deskonposaketa osoa egin beharrean, formula aplikatzen dugu eta berrekizuna idazten dugu eta berreketa berri honen berretzailea zein da? Hiru bider lau. Hau da 6 ber 12. Erraz, ezta? Momentuz, hau izan da guztia, gogoratu web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.